Arratsaldeon, kaixo ikasleok. Momentu honetan aurkeztuko dizuet zein den zure etxeko bihotz elektrikoa gaian, taula elektriko ulertzen, gai honetan sakontzeko oinarrizkoa klase teoriko baten eman izuenez, hau sakontzeko egin behar dituzuen lanak, bale? Hau ebaluazio osoan zehar izango da, eta egin beharko dezue. Oantxe esango izue, zer egin behar dezuten. Bale, zer da taula elektrikoa, hau azaldu nizuen aurrekoan, eta orain egin beharko dezutena da, bilatu etxetako kuadro elektrikoan bete behar den araua eta iezadazu mezu batean atxikirik. De acuerdo? Hau ikusita, taula elektrikoa zein dan, bale, zer dan badakigu, zer egiten duen badakigu, oain, bete behar dan arau internazionala, etxe guztietarako bete behar dan arau internazionala da nahi dut internetan bilatzea eta mezu bidez bidaltzea. Vale. Zer gehiago, vale? Basikoak begiratuaz, nahi dut bilatzea eta bidalitzea YouTubeen agertzen dan eduki sortzaile baten linka, gainkarga eta zirkuitu laburren arazoak etxez etxe konpontzen dabilen adibideak azaltzen dituena. Vale? Pista bezala ematen dizuet, bi bidaltzea eskertuko dizuet, ze bat izango da Domo Elektra, oso ondo dago, eta bilatu zezue, horrelakoak etxez etxe juten dira, arazo elektrikoak konpontzen, eta soluzionatzen dituzte, eta hori dena ertartekoa oso ondo azaltzen dute. Vale. Ondorengo lanak egin beharrekoak bat, zure etxean hauetako bakoitza non dagoen erakusten eta alba da akzionatzen. Vale? Hemen dauzkezue, 4. Bat. Interruptore orokorra automatikoa, interruptore diferentziala, interruptore automatiko txikiak eta lurra hartzeko barra. Egin beharko dezute kuadroa txikoa ireki eta hauetako batea zein dan azaldu, bideo bat eginez, zein dan azaldu eta akzionatzen saiatu zaitezte. Vale? Ondorengo bideoan. Vale? Ikusten dezute hor dagoen argazkia. Hori da funtzionamendu zehatza, hemen azaldu beharko dezute. Aurkezpen digital bat, hemengo marrazki hau, vale? Recorrido de la energia elektrika azaltzen den marrazki horreta esplikatzen, ondo aurkezpen digital bat nahi dugu, klase osoarentzako. Ondoren, segurtasuna etxean, nahi dut egitea zuek infografia bat arrisku elektriko eta segurtasun neurri gehiago azaltzen dituena hemen dauden ohiko arrisku elektrikoak eta segurtasun neurriez gainera. Oso garrantzitsua delako elektrizitatean gauza hauek jakitea, dauden arriskuak jakitea. Mantentze lanetan, nahi dut egitea zuek prebentziozko mantentze lanak. Ireki etxeko kuadro elektrikoa eta ezer ikutu gabe azaldu zure kuadro elektrikoaren egoera. Guzti hau bideo batetan grabatzea nahi dut. Vale. Eta aholkuetan etxe bizitza zaharrentzako kontuan hartu beharreko ez aurkezpen digital bat prestatzea nahi dut. Vale? Zuek aukeratu zein aurkezpen digital, zein modelotan. Baina hemen daude etxe bizitza zaharretan kontuan hartu beharrekoak, bale? Aholkuak eta praktika egokietan, eta nahi dut zuek ere, etxean balin badukazute, eta berri balin badukazute ere berdin zait, etxe zaharra bihurtzen danen, zuen etxea, nahi dut jakitea, zein dian kontuan hartu beharko dituzuten gauzak instalazio elektrikoei buruz. Bale? De acuerdo?